Zuzendari berriak sailan, atzo Bart estrenatu zen Imanol Raioren Hil kanpaiak filma. Eta gurekin daukago Imanol Raio, eskerrik asko etortzeagatik. Bai, bai. Zemu zuntzan. Ongi, uretik pasatuta pixka bat, baina bai, ongi. Tokatu zaizue udazkena. Bai, bai, bai. Gainera atzo tifoi bat egon zen, ikaragarria, eta denak uretik pasatuta. Baina ez denean lia ongi, gustora oso kontentu eta harrera ere orokorrean ona eta jendearen reakzioa gero ba, hartu emana, ekologioa eta motza, ze aurten oso motzak izaten ari dira ba, COVID-aren egoeragatik, baina oso gustora. Nola daki batek jendeari gustatu egin zaiola bertan dagoenean? Bueno, galderen tenorearen gati nik uste ere ez. Pixkat, normalean izotza burtzea ere kostatzen da zieran, baina pelikulonen amaiera bada pixkat, geratzen zara, pixkat asimilatu artez, ora, pentsatzen eta, bueno, reakzionatzen, baina bere ala hasi ziren galderak egiten, eta bueno, kontentu, bai, bai, badiru di, mintzat, gustatu dela edo, batzuei el, mintzat. Bueno, bai, bai, nik uste bai, etzez orokorrean, ala ez kritika honak ere jaso dituzu da gainera. Momentuz bai, orokorrean, sensazio oso ona da, egia esan. Nik uste duena, baina hobeago zer ere, pixkat, oitutanago, ba, hori ez, erdibitzearen egoera horretara ez, batzuei gustatu, eta baina beste batzui argi eta garbi ezetz, ez? Baina alde hortatik badirudi ere badagola alako bueno, ba, ikuslego bat normalean igual a priori edo esaten dena ba, igual nik uste nuna ez dela sartuko, baina badirudi ba, gustatu zaiela, ez? Eta, bueno, kontentu. Zuzendari berriak sailan aurkeztu duzu, baina ez da zure lehenengo filma. Duela bederatzi urte zine mirasa, saria jaso zenuen, bia nahi bueno, pelikula batik. Orduan, bueno, biak hau ere, Hil kanpaiak da dago oinarritua eleherri batean. Hori izango da, zure lan sistema, gustukoena edo? Ez, baina, eta gainera, dago zabat, ba, oso akzidentala era bat, ez? Bien egin kasuat, ni Gatxagaren mundua oso barneratu da nuen, ba, beraren liburuekin hasi naizelako, ez? Txikitatik irakurtzen, eta, bueno, eta bia nahi bera oso gertukoa nuen novela hori, eta beti izan nuen ja gaztetatik pixkat formalki aldaketa oso interesgarri ikusten nuen hor, ba, animali horiek, ez, beti, liburuan animalien ahotsa ziren nondik norakoak, eta hori erabat eraldatzea, isiltasunera eramatea, ziren niretzat erronka oso handia. Bai, zure zineman bada, begiraden, bueno, zuk esan izan duzu, ez, begiraden zine bat. Orduan, nola islatzen da, oso zaila izan behar du, ez, horren dramaturgia egitea, hartu, dana hitzez beteta dagoen kontakizun bat, iruditara eramatea. Bueno, nire kasuan pixkat organikoa da, eh? Esate dizut, hasieran bia nahiren kasuan oso gertutik, oza, nire garnetik sortutako proiektu bat da, ez, alde hortatik. Eta forma aldaketa hori oso importantea zen, ez? Oso radikala eta oso, oza, mutur horretara eramatea. Baina, kasu honetan, erabat ezberdina izan da abia puntua, ze novela Jose Portela ekoizlearen bitartez iristen zait. Oso, proiektu hor duen, enkargo bat da? Bai, bueno, garai hortan, bizkat erlatibo da, ze garai horietan, hasi ginenean preparatzen, bueno, 2017 hasierak, gutxi gora bera, ni Jose Portelarekin beste proiektu batean lanean egin nintzen, eta garai hortan deitu zidan irakurri novela, ze Joanes Urkitxok gidoilaria gomendatu ditera berean, eta zer iruditzen zaizun, eta bar. Eta bos, harrapatu gintun, ez? Osa, eta orduan bat batean, beste hau zita, onduz sartu ginen. Osa, pixka talde hortan, hola izan zen abia puntua. Eta arretara deitu ninduena hor izan zen batez ere zuen egitura novelak, ez? Oso zatikatua, oso fragmentatua, ez? Eta bueno, nire ikuspuntua normalean, ba, ere elipsian oinarritua da, gustatzen zait, ba, azkenean osotasun batez erakustea beti zati txikien bitartez gainontzekoa iradokitzen joatea, eta azkenean ikusleak betetzea pelikula, ez? Bakoitza beraren ikuspuntuarekin eta ikusten duenarekin, ez? Zentzu hortan, novelak bazituen oso elementu iradokigarriak, ez? Eta baita heriotzaren munduko irudikapen ere oso bitxia, ez? Eta interesgarria.
Baina egia da, ba, eman dugula tonu bat behar bada igual grabeago batera edo soilago batera, hori, hori argita garri, ez? Bai. Baina grabea baita ere, ez? Ba, argi aldetik ere oso iluna da. Bai. Eguzkizpirik ez da ikusten apenas, momentu bat emakarri konturatu nintzen bai, pelikula ikusten. Bai, ez da zerurik ere, beti premisa, bian nahi nola zen pixkate, baina hemen areta gehiago, pelikula iluna izatean, zerurik ez ezean, ba, itzalean egon behar ziren, ez? Hemengo pertsona honet... Bai, ze, zineako bidu, ez? Ari zara zerbait kontatzen, baina nola kontatzen duzun, ez? Irudi aukerak eta egiten duzun oso importantea da, ez? Zure historia kontatzerakoan. Bai, hemen tragedia grekoaren eragina handia dago, funtsean, ze azkenean beltza balin bada ere, ba, generotan generona tragedia da, ez? Nik uste azkenean iturri, denen iturria da. Orduan, pertsonaiak garrantzitsu balin badira ere, Itziarren pertsonaia funtsa balin bada ere, eskenatokiak dira pelikularen protagonista erabatekoak, ez? Bazterrak lekuak. Normalean, zine beltzean, hasten zara, irudikapena orokorrean izaten da klitxeetara jotea, ba, ba ezakit, baso lurrintxu bat, ez? Osa, beti olako estereotipotara, hemen estereotipoa baino gehiago klitxea edo osa, personaia arketipikoek hor zeuden, baina importantea zen libretoa deitzen dena, ez? Narratiba deitzen dena, arketipikoa balin bada ere, gainontzekoa ez izatea, ez? Aurrera pausoa izateko, ez? Nik uste azkenean zinean zehar, historian zehar, ba, mugarri izan diren pelikulak ere, gaur egun klasikoa direna, ba, azkenean mugarriak izan dira bere garaian aurrera pauso hori eman dutelako, ba, o forma aldetik edo beste reinterpretazio berri batengatik, ez? Eta kasu hontan? Kasu eta horregatik izan da, ba, formalki duen zama eta batez ere, ba, tratamentu espazialagatik batez ere, zatik hori oso kontzeptu grekoa da, azkenean pertsonaia badoa, alde batzuk hiltzen dira, beste batzuk, baina azkenean lekuak hor beti hor egon baldia bezala agertzen dira, ez? Badago oso ez elementu terrenal, teluriko hori, ez? Beti eta hori azkenean ba perpetuitatearen zera kontzeptu hori oso oso sartua dago eta nik uste fatalitate hori ere bai, eta hori garrantzitsua da pelikulan. Hortaz, pelikula bat egiterakoan, ez da intuitiboki lan egiten, ala bai, baita ere. Zenet, hau guztia, usnarketa guztia, lehenago egiten duzu edo? Bai, bai. Beti, nire kasua mentzen din, beti nago irekia, ba, sorpresetara zer erkituko duzu, baina nik uste importantea dela, erabaki intelektual bat egitea. Ez, gauza behintzat ongi pentsatuta joatea. Gero, ja, eta baita egia dela, ba, nire kasua behintzat, planteamendua nahiko estriktua gogorra eta irmoa izatea, gero, ba, agertzen diren gauzak ongi permeatzeko, ez? Alde hortatik, ez? Esaten zuena Hitchcockek tengo lista la el guion yo solo queda filmarlo ba, bueno bai alde batetik ongi dago baina egia da ba kasu hontan ere sortzen diren gauzak ba oso garrantzitsua direla ez adibidez aurreko pelikulan goratzen naiz orain bian nairekin ba txoriare eta sugearen hortan ba hor ideia bat ez duzu baina azkenean zer gertatuko zehazki ez dakizu, ez? Txoria, ez? Sugiak txoria jango du, baina nola, azkenean hor, ez? Pixkate sorpresaren zaiz haude, ez? Faktore horiek oso interesgarria dira zinean, ez? Bai. Simbologia handiko pelikula da baita ere, Hilkanpaiak, oiloak agertzen dira, etengabe, sua ere bai, oiloak, ze irudikatzeko? Bai, baina nik uste hori azkenean, bueno, nik simbolotzat hartu ditut. Bai, hori azkenean, bai, eta interpretazio asko atera daitezke, hori azkenean, niretzat interesgarria da ikusle bakoitzak bere ikuspuntu eukitzea, osatzea, ze azkenean nik ikusle bezala ere pelikulak horrela guztatzea eta ezkit ikustea, ez? Horregatik ez dugu ikusten dena beti, beti irudi osagarri edo soinu osagarriekin entzuten dugu askotan, horrek asko iradokitzen duelako eta ikusle bakoitzak gauza berri bat imaginatuko duela asko, segurazki, ez? Ez duelako berdina antzemango. Hori oso garrantzitsua da. Horrek ematen zaitu pelikula behin eta berriz ikusten duzun aldiro, ba, pelikula berri bat ikustera, normalean, ez? Zatkezkenean soinuaren mundua
kasu honetan gainera pixka metonimian edo gauza pixka abstraktuetan landuta dagolako gauzak imaginatzera sugerentzia horiek, ez? Imaginatzera ematen zaitu, ez? Eta irudi soil bat hor dago, ez? Interpretazio gutxi, ez? Aguanta dezake, baina kasu honetan gauzak irekiak uztea zehaztasunik gabe baizik eta gauzak iradokitza guztiakin nik uste pelikulak asko irabazten duela elokuentzian eta misterio aldetik ere bai, ez? Euskal Herrian kokatutako historio bada, Euskal Herri ilun horretan drama rural bat, hori posible izango litzateke hiri batean, horrelako zerbait? Bai, eta gainera galdetu didate, es muy vasca, baina, bueno, ez dakit... Bueno, Galizian ere izan ziteken. Bai, nik uste koza kontekstuala dela erabat, esan dezaket. Ez da, zera, labor antropologiko bat egiteko, baina oso bat denbora. Baina badu, pixkat. Bai, pixkat atemporala da pelikula. Bai. Zatik, denboraren garaiare horrela landuta dago, nik ez duen nahi digresio horiek izatea, flashback, oizko flashbackak bezala, atzera, horrera, etc. Ondo lertzen da hori. Presente kontinu bat izatea, ez? Zati azken, novelak ere batzuen elementu bat oso interesgarria zena, hori zatikatze hori, pixkat zertzela da lodi horiek, non azkenean modu bakanean daude, baina perspektiban nolabait osotasun bat sortzen duen, nolabait ez? Orduan, arku dramatiko tradizional batetik ies eginda, bazoaz beste ikuspegi batera, eta kasu honetan denboraren tratamenduera berdina da. Atzera eta aurrera bazoaz, ere, beti da, sensazio bat, beti presentean egongo bazina bezala, presente kontinu batean. Eta hau garrantzitsua batez ere, iraganeko kontuak gaur egungo kontu berberak direla definitzeko. Bai, esango nuke gainera oso ondo eramanda dagoela, ikusleak oso erraz, edo nik bintzat oso erraz ulertu nuen, ez? Denboraren salto hori, nahiz eta zuk ez iradoki, ez irudiaren aldetik, ez data jarrita ere, baina ondo lortuta dago uste dut hori. Bai, normalean, eta oso ongi daude pelikulak ere markatzen direnak, bai, o historikoa direnak, edo hemen gaude, beste hartan gaude, baina hemen funtsezkoa da ez jartzea nun gauden, ez, nik uste, ez? Hori da pelikularen nortasunetako bat, ez, nik uste. Emakume personaje nagusia, bueno, nagusia eta bakarra esango nuke. Bai, badaude beste bi edo hiru, baina bai, egia da, hori hor da gola, ez, eginda, eta apropos esan nahi dut, ez, diseinu totala da, ez, pertsonai zera, emakumezko bat, gizonez, erabat, zera, inguratuta, ez. Eta hartzen duen autua ere, nahiko maskulinoa da, ez, mendekua ez da berez zerbait maskulinoa. Bai, baina mendekua baino gehiago azkenean redentzio prozeso bat da, ez, pelikula, ez, azkenean iraganaren kiko... Horiek ez horrak kitatzearen hori ez, garbiketa eta abar. Badago pelikula guztian ez, lurperatzaile Abel Josean Bengoetxeak egiten duen paperaren inguran ere filosofia berezi hori, ez hurren bakea, ez pixkat gauza hauek. Eta egin batean, hasiera batean behintzat, badirudi badagola mendeku sensazio hori, baina azkenean beste norabaitera eramaten gaitu pelikulak, ez? Argi dago, ez? Pertsonaiaren barne muin hori iraganeko mamu guzti horiek azkenean espiatzera doa, ez? Pelikula nolabait. Erredentzioa bat da gai interesgarria. Estrenaldia urriak aldera edo... Segurazki urtea amaitu baino lehen, baina oraindik itxigabe daukagu data. Azaro aldean izango da horki, baina oraindik itxigabe daukagu. Baina, bueno, sarri, ja sarri. Ba, bueno, ba, bila, eskerimen lorraio eta zorionak lanagatik. Eskerri asko zuei.